Lehenengo gonbidatua nik ordu txikitan izeneko programa baten ezagutu nun. Ze mausimiliko ote dia, oraindik ere baote daukate traumarik Eneko, Paul, Maialen eta gainontzekoek. Eta ordu txikitan askotan ibili naiz berekin ere. Mikel Elize. Bravo, Mikel! Azken aldiontan, ama bosa, amasei, amazazpi urteko gaztekin asko hitz egiten du. Ni ongi molatzen naiz, ni 50 dut, baina erki molatzen naiz. Eta enbidia pixko ematen diote, kauela letxe. Esaten dute, jo, gaur egun zerras ligatzen da. Ez duna ligatzen gaur egun tontoa da. Ah, oso handik. Etxean egun naiz kontatzen zenbat urtetan tontu izan du naizan. Baina igual da, ez dut esango zenbat urtetan. Ni goizutarrak egiten genuen, gure kuadriak egiten genuen, larun batetan, Herriko plazan gelditxo. Herriko plazan tan txantolatzen genuen da. Eka, nora jo mardu. Hernan, ira, Donosti, irata batek igual zatezu. Gozen Doneste bera bordatxora. Cuidao. Doneste be bordatxo. Ostras, hori itza hundiak dira. Bai, guk beti horrela pentsatzen da. Jon, barraldi jota. Bueno, jongo itxuk. Bordatxora joteko konfiantza hundia, berda. Aneste dozen joten. Niko bordatxoko pistan ikusi izan dut, hortzapostizok airen. Eia da, hortzapostizok. Jabeerok, betaurrekok, metxerok, behin ladrillu bat, behinetan. Ara joten zean gizonak, eia da, gu zinio xo jamia zean, 4x4. Haik, ikean ez teolog armario, Kristo Jon Zarrak. Eta klaro, han sartzen zinen eta ikusten zinitun, han baldosa baten, ja, dantzan, da guk esaten gau da gurea. Gure teknika, guizutarrak teknika, gure jangoiko geman dio trebetasun haundi bat, eta da, dantzari honak izatea. Goizutarrak dantzari honarea, ze gauza. Ola intzun jangoiko, eta ba, izue. Gure kuadria, keko oza. Guri tokatu. Ez gunun dantzatzen, baina guri tokatu. Joan ginen, guioten ginen, ara, bordatxora, eta etzi sekulaztutzen. Gukaro, beti fitxatuk zen eska, tararara horia. Itu indarrak, bineska, venga, ba. Eta guk egiten genuen beti, eta hori importantea zen behar ikustera, guri gustatzen zaigula dantzatzea. Eta importantea da sartzen zan aldiro, ja diskotekan sartu, eta ja, ma, na, na. Igu aldaz baizik gustatzen kantare, nio dantza, eta behar ikustera. Beti, ara antxezabek. Nio horretzen naiz, nire ando honik, nire launak, beka, gozen, beka, eta. Our babies are babies, Jerry Sonshan. Beraien gana importante zen konfiantzakin jotea, dantzan. Zu joten zinean, eta berak begiratzen mazun, haikete, bienes arriba, nia ezten izan fu. Bai, berak ikus dezatela, ara, hori egola, kite dantzat. Beste guztiak horrela ibiltzen ziren da. Hola, etxen muitzen. Baina guk, bagunon, beste trebetasun hori. Zoroitzen, nahi, zarrimatu, bineskak ikusi, eta gaina ni distantzi motzatan asko irabazten dut, bai. Eta jarri holanda da, jebaka iso. Da biziko zen, konfiantza eta gero edukazioa. Eta edukazio honakin beti joan behar da. Jebaka iso, Gabon. Importantea. Gaur ere etorri altzate. Jakiteko ja fitxatu eta zaudela espalditik nio gaur ere etorri altzate. Edukazio gine. Zuk ja begira dakin jabazan egin zerantzun barzuten, baina igual da. Igual txego. Ola, jarri, bineo, demora guztien movimentun. Gero, gurekin, dantzatu nahi. Ez. Takita batean esaten zenun ez, taburura. Ez, konfiantza. Baina zuk arraitzen zenun. Nia. Ez da ezer pasatzen, depresioa tal, ez da deuse pasatzen. Ez esan du. Eta esan dudan bezala edukazioa. Gu berriz, porxeak aso galdetuiten genuen. Aizu, barkatu, berriz porxeak aso galdetuko. Gari, guala, 10 segundutan aldatu du. Nahiatzute gero gurekin lehenta batzuk dantzatu da. Ezetz, txorua. Gero etortzen zen, ezetz, txorua ondotikan. Ta zuk berritikan buruan zenukan txorua eta hemen. Konfiantza, depresion, ez. Ta zuk jarraitzen zenun horrela, ba. Ikus ezatela ez dela ezer pasatzen. Txorua eta gero, txerrak azten zinan, txerrak atxeaka, dantzan atxeaka, txak tabernara, fuera, kalimotxo, jas. Gaur ere ez da duzi izan du, no pasan. Ez da duzi pasatzen, betikoa, no pasan. Oitu eta geunden. Gero beste laguna bat badunun, berak ustezun osongi dantzatzen zula. Eta berak, hola, ez du ligatuko, eta baina, ongi moldatzen zen, eta egiten zun, ez diot inori behitu nahi, ontan era artista igual izango data, Xabier. Robotan, berak pasatzen zun, pista osoa, dantzan edo zer kanta, robotana, igual zen ze kanta zen, iru urdu, bordatxon, robotana egiten. Eta pentsatzen bazute, ongi pentsatzen bazute, robotak denatako balio edo zein kantako.
Zue pentsatu, ari nire iman, gurekin ematerako matia, zurekin ema, zurekin ema. Warm the night, some the light, brother, lubi, lubi, lubi. How blame, how been to me, something body to you. Denatako balio, da? Ia, da, horaz, artista zen, artista. Etzakin ongi dantzatzen, etzakin ongi dantzatzen, el robot, un fenomeno. Eta gero beste egunon, goian eutxin zen tabernan, horare etzen gehiagik komplikatzen. Eskuineko beso hau, la? Ezkerre gola. Ola ikin zen, da, gola. Eta horarek, bidau, etzen erraxa, goizu, eta horarek. Eta ikin zuen, how wrong lead it to me, run it to me, la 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 la. Animatzen zenen beti ezkerrekin, ezkerrekin, eta gero bidau, parabaraban, pam, parabaraban, pam, pam, parabaraban, parabaraban, artista. Zurruta ina joan zen, bidau beti hola, ta, ta. Arrek ere zundi gatzu, zundi gatzu. Baina depresiotakin, etzen deus pasatzen, etzen deus pasatzen. Nik pasatu zan dut, Izko Bolon, Bulebarren, Eskaira Ietxe, ordu bete, Malagako bineskakin, Maria Imartak, egoa pasera, izbaino ez genuen ezer egin. Pajaritos dantzatzen! Pajaritos ordu bete! Dios mio, ezin bukatu, kanta huesta bukatzen. Pajaritos berake, pajaritos berake, nenenenenena, ez dia de fiesta, da bera! Eta gure kuadrian badabat peio, izakoa gutxateda erritik. Erraniko ferir hartik utzako fiestatara da kieta parago. Etzen gehiu bat etzen, kieta parago, ora etzen nahi. Behio jo marri Mallorcara, Mallorca, ez tegurruti ba, Mallorca. Jo marri, ez, nire abio, nagetai zut, uite nuketa, Mallorca. Bai ez, moteo, ondatza, ondatza, nire ez dira, nire patatere, nire, da mateo, zentik. Da, ozak, ozak, azkenen gomitatun, beha torri zen gureke. Praka motzak ero, xistu, estu, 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 eta, bere galtzer ditxuri, sandalia, alemana, inglesa, matzen zen, guapo. Estu, estu, eta horra zen, baldosa baten izona, horra zen mitzen, horrela sitzen zen, baldosa bat, eta diskoteka. Arararara gure peioa, Luita, horra iduki, dantzan ligatzen, parparen neska bat, eta gula demuzen. Eta gaina peio da tipoa xurruta ikendu nen, romantiko, sensiblon jartzen da. Beste batzik zaten ja, meka bendian mango jota, jatzen zaten, berotu ikendianak xurruta, eta hau ez, hau da onpuska, onpuska da tipoa txikusten. Aluita gubere zaldu gau da. Halako baten zaaa neskak! Eko adioz? Jesukriston zapetekoa. Arritxuta! Gubere zikika beno. Zipasa zei peio eta peio gure hona torri da. Neskak martxein dota. Zipa peio, zipasatu dota. Zekia gizona eta. Zer egin dugu, zore zan diok da. Gara, nola zan duzen xilez eta nik. Besarkada bat eskatu dugu eta. Ha, bueno, egin. Besarkada bat eskatzea, ez da beste munduko gozata. Nola eskatu jok eta, karo, honek, erriti gutxiatera eta gaztelera ze ongi moldatzen ez da. Min kantaria, embarazarte. Min gorizta, komot? Min kantaria, embarazarte. Embarazarte ez, peio. Abrazarte, no? Abrazarte. Bueno, igual, igual, txedu. Bueno, gure peionzat, igual, igual, txezen, embarazarte edo abrazarte. Zein barrio, ez genuen ezer ligatzen. Eta behin, bukatzeko, oroitzen naiz, gure osaba, Jose. Arrek baiz txispa, arrek kriston txispa zunta katxondo utxazen. Betik uste zikun, ah, karo, katxondeo, pipatan eskai gabe. Eta behin horretzen aiz etorri zirataz, eh? Gaur ere dena guakarri, eko adia zoi da, bai, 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 bai. Eta arrek botezun esaldietzik, sekula aztuko. Eta esantzun, bai. Lehenotik ikusikut, oio bat belauniko, zuek neskakin baino. Toma lirek, aio!